Oiana politxo hori, beti da zu platera, gozen eiz eta oraindik. Ei, kuadrilla, gehiago hartzera noa, zuk nahi duzua? Ospakizunetan ere, elkar zaintzea denon ardura da. Ei, begide zen eska polita gorratzean. Politori, zatoz nireki. E, utzi bakean! Ez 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 eskoa beti! Begira, jatorri txura dute horiek. Aizu, bazatoz nirekin trago bat hartzera? Bai, zer batik ez? Ligoteo sanoa bai, erasorik ez, ez ezez da beti. Arropa hauek ere garbitzeko izango dira da. Puf, hau da kusidadea. Jasota garbi ditzan barkaueko arropak. Jaietan eta egunero, zaintzalanak partekatu, jaiak ere denok goza ditzagun. Ez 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 da beti.